Bai Gorotxoa naiz, eta elkarrekin Together egitasmoan zuzendari kide izateaz gain produktore exekutibo gisa ere aritu naiz, beste kide batzuekin batera ere. Pelikula dokumental honetan Albaolako itsasfaktoriako arkeologo batzuen nolabaiteko susmoak agertzen dira. Beraiek badituzte aztarna batzuk edo esanguratsua diren informazio batzuk nolabait adierazten dutenak agian euskaldunak Kanadara iristeaz gain gaur egungo estatu batuetara ere agian iritsi ote zintezkela, bere garaian. Orduan pelikulak hori jasotzen du, beraien indusketa bat antolatzen dute eta beraien bizipenak eta gertatutakoak egun horietan Kanadatik eta estatu batuetatik etorritako beste arkeologekin batera. Izan da erdi enkargu, hau azkenean Albaolako Xabi Agotek kontatu zigun bere historia kontu honekin harremanduta. Bera Mainen, estatu batean ikasi zuen, Kanadari pegatuta dagoena, hor mugan, eta bertan irakurri zuen historia liburutan eta nola ingelesak iritsi zirenean, lehenengo ingeles kolonoak, Mayflower itsasontzian, bertako izkriba hauek jaso zuten Mainera iritsi eta berehala ikusi zutela euskal txalupa batetan indio batzuk eta europarrez jantzita. Eta esan zietela Donibane Lohitzuneko itsasontzi batetik jaso zutela txalupa hori eta Plasentiatik zetozela. Berez Plasentia zen Kanadan, euskal arrantzale eta baleazale asko egoten ziren leku oso ezaguna bere garaian, eta izkribuek idatzi zuten Kanadako Plasentia hori izango zela. Terranova eta Labradorren zegoen Plasentia hori. Xabiri asko harritu zion horrek. Esaten zuen ez zela posible hainbeste oso arraroa zela, hainbeste kilometro egitea, eta beti zeukan susmoa hori etzegoela ondo. Eta Mainen zegoela nabigatzen, ikusi zuen nabigazio karta batean zegoela irla txiki bat Plasentia izenak zuenkana. Horren esan zuen, ziur hori izan behar du eta euskaldunak hori inguruan egon zitezken. Orduan, susmo horiek oinarri hartuta, beste arkeologo batzuekin, Xabi Alberdi arkeologo zuzendari gisa etorri izana, eta bestelako laguntzaile batzuekin, bertara joan eta horren inguruan informazio gehiago jaso nahi izan zuten. Eta guk hori jasotzen dugu pelikulan. Egin ditugun proiektu guztiak Iruñako Arena Komunikazion enpresarekin batera egin ditugu, eta Nomadak Tekizen lidergoa hartu genuen, baina besteetan beraiek hartzen dute. Eta zuzendariak ere, berez, Pablo eta Migueltxo ziren proiektu honetan. Hasiera batean ez zegoen aurreikusita ni ere egotea, baina proiektu berak eraman gaitu horretara, eta baina berez Migueltxo izan da bidaietan ere rodajea egin duena, adibidez ez gara egon rodajean, eta ondoren eta lehenago egon gera pixka bat zuzendarik idelanetan, baina hor Migueltxo da ardura gehien hartu duena, eta Pablo eta biok egon gera, eta ni oraindik pixka bat xumeago. Dokumentalaren arloa eta finantzaketa jarraitu dugu pixka bat alde batetik, bai ohiko bideak, diru laguntzak eta baina proiektu berezia da eta nolabait beste proiektu handiago baten barne lerrokatzen da, diasporari begirako eta balio elkarrekin lan egitearen balioak indartu nahi dituen proiektu zabalago batean, eta horrek ahalbidetu du hainbat eta hainbat enpresak sartzea ere finantzaketan. Oso modu desberdina izan da eta berritzailea zentzu hortan finantzaketa bilatzean eta hori lotzen. Orduan, esperientzia desberdina eta berria izan da, eta nik uste bide bat ere irekitzen duela eta enpresei ere, enprese konturatu dira ere, kulturan ere diruz lagundu dezaketela eta badituzte ere bestelako, jasotzen dituztela bestelako retorno batzuk edo buelta batzuk. Nik uste bakoitz badute zerbait amankomunean egin ditugun, ekoiztu ditugun dokumentalak. Lehendabizi, Nomadak Tekizenarekin kulturartekotasuna eta hotsik gabeko herriei ahotsa eman nahi izan genien. Gero Pura Bidan Iñaki Otxoa de Lozaren erreskateaz gain zer motibatzen duen jendea bere bizitza arriskuan jartzeko beste norbait ere salbatzeko lantzen genuen, eta Wolsen kasu horretan gehiago zen nola muga batek edo harresi batek nola banandu ditzazken pertsonak, errealitateak eta barrez. Eta kasu honetan ere badago iraganari begirada bat, beti ere mundu hobeago batetan edo pentsatzen edo gure aportazio txiki-txikia jakinda gure
gure neurria zein den, baina bueno, bai egite ditugun gauza bai nahi dugu, beti ikuspuntu hori izatea, ez da bai gizarte mailan, hobetze aldera edo guretzat hobetze alde hortara, ezta. Beno, proiektu honetan promotore eta sustatzaile lanetan ibili da Angelo Jarbide, eta berarekin eta bere ingurukoekin eta komentatuz bai daukagu gogo bat, nik aspaldikoa daukadana eta kointziditu dela ere beraien gogoekin, eta da, nik uste Euskal Herrian behar dugula gure superprodukzio bat, ez da, gure herriari buruz hitz egiten duena, eta nolabait Eskozian bere momentuan Braveheart suposatu zuena, suposatu dezakena, ez da, nik uste baitugula historiak, egoerak, errealitateak hori islatzeko, eta hori da hor amets bat dagoena, baditu bestelarenakoekin ere bestelako dokumental pelikulen proiektuak, baina hau izango litzaken ikusten zerbait potologoa eta askoz ere beste urrats batzuk eta denbora batzuk behar dituena, baina bai, hori ikusten dugu superprodukzio bat Hollywood estiloan, zergatik ez, eta gure herriaz hitz egin bezala.